Eta faktorian gaur gonbidatu Peio Otxandia, no? EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramailea Otxandio Noiona, egunon ongi etorri. Egunon, mi esker. Asteburuko hitzordu nagusia izango denari erreferentzia eginez hasi behar dugu, Euskal Selekzioaren eta Palestinakoaren arteko futbol partida, joatekoa zara, jakinarazi duzue, nola biziko duzu biharkoa? Bueno, nik uste dut bihar egun importantea dela, ez? Historikoa ez esatearen. Palestinak lehen aldiz jokatuko du Europan, Euskal Herrian, Euskal Selekzioaren kontra, eta uste dut dela zita bat oso importantea, non aldarrikatuko dugun genozidioa eten behar dela, Palestinak eskubidea daukala estatu bat izateko eta aske izateko, eta Euskal Herriak eskubidea daukala selekzio ofizialekin jokatzeko, ez? Uste dut hori importantea dela. Ez dakit inoiz Euskal Selekzioa gainbeste jende batu ote duen. Espero da, samamez, erabate lepo betetzea, ez? Beraz, uste dut egun importantea dela eta posteko eguna dela, ospatzeko eguna dela, eta bihar denok elkarrekin, ze notizia futbol zelaian egongo da, egun historiko hau ospatu behar dugula eta disfrutatu behar dugula. Futbol partida horren atariko, bi martxa ere deituta daude, Palestinarekin elkartasuna adierazteko, eta baita Euskal Selekzioaren ofizialtasun hori aldarrikatzeko, liskarrak sortuko diren kezkarik badaukazu? Ez, nik uste dut bihar denok izango gaela kostiente zer dan jokoan, zer den importantea, eta uste dut herri honek arduraz jokatzen badakiela. Eta kostiente dela, bihar ze mezu emango diogun munduari. Eta beraz ze ardura daukagun gure gain. Eta fokoak non egon behar duen. Eta uste dut heldutasun demokratiko handiko herri badela hau. Eta beraz, uste dut jende guztia joan behar dela lasai, jende asko ongo gara, 60.000 persona batuko gara, askotariko jendea, desberdin pensatzen dugunok, baina zerk elkartzen gaituen argi dago, eta asko da elkartzen gaituena, eta bihar hori da erdigunan egon behar dena, umeak egongo dira, familiak egongo dira, eta denok elkarrekin, uste dut, ospatu behar dugula biharko eguna. Badaude ala ere, elementu batzuk kezka horren zantzuak eman dituztenak. Batetik dago Bingen Zupiriak atzo goizean esan zuela deialdia eginarren komunikatu gabeko martxa bat bazegoela, gero jakinda egina zegoela komunikatua zegoela hori, eta hori segurtasun sailak ere berretsi du, baina Zupiriak zioen Euskal Futbol taldeak babesten dituzten talde ultrak daudela atzean, deialdi horren atzean, hori batetik. Baina bestetik horrekin batera badago baita ere aste honetan EH Bildu berak biharko manifestaziorako deia egiterakoan Arkaiz Rodriguezek oso modu argian azpimarratu nahi izan zuela biharkoak baketsua izan behar duela. Horrek esan nahi duzuek ere badaukazuela kezkaren bat zerbait sorrote daiteken, liskarren bat sortzeko gogoz joan ote daiteken norbait? Bueno, baketsua izan behar da, hain zuzen ere bihar bakea aldarrikatzen dugulako. Besteak beste, hau da, Palestinan bakea nagusitu badela, justizian oinarrietako bakea, ez? Beraz, noski baketsua izan badela. Zain zuzen hori da ekintza politikoa, bakearen aldarrikapena bera, ez? Bestalde, azkenengo aste luzeetan, bagabiltza segurtasunaren eta liskarren eta istiluen inguruko sestran eta eztabaida politikoan, agenda politikoan hori dago, ez da? Bueno, nik uste dut berretxiko du lehen esan dagoa. Uste dut denok garela kostiente samabezen zer dagoen jokoan, eta zer gertatuko den. Eta denok nahi dugula gertatu behar den hori gertadadia. Beraz, denok izango garela arduratsuak eta heldutasun demokratikos eta politikos jokatuko dugula. Nik ez dauka zarantzarik bihar egun posgarria izango dena. Eta uste dut deia gama egin behar diogula jendeari, joan dadin, lasai eta disfrutatu dezan biharko eguna. Eta hortik aurrera, gauzak inditzagun denok ondo. Biharko deialdi horietako bat egin duena, Palestinarekin elkartasuna izeneko taldea da, mugimendu sozialistaren bueltako taldea. Aste honetan Arnaldo Otegiri entzun diogu, badaukazuela kezka bat, GKS-eren, gazte koordinakudande sozialistaren deriba intelektual eta politikoaren inguruan. Zer da zehazki kezka eragiten dizuen? Bueno, kezka ez da, berak ez zuen kezka esan zuen bere ustez hor badagoela deriba politiko eta intelektual bat. Esterik gabe, edozein gizarte demokratikoetan bezala, edozein gizarte mendebaldarretan bezala, hemen ere badaude espresio politiko desberdinak, kultura politiko desberdinak eta ideologia desberdinak. Eta hori da normaltasuna. Eta beraz, guk hortik normaltasun horretatik bizi dugu badaukagu gurea,
ezker sobenanismoarena, eta gure printzipioak argi daude, eta gure ekintza politiko argi dago, gure estrategiare bai, eta hortik aurrera naturaltasunez bizi dugu espresio desberdinak egotea. Dela futbol zalen inguruan. Hau ez da gure realitate propio bat, hau Europako zein herrialdetan existitzen den fenomenoa da. Dela ezkerraren bueltan dauden ideologia eta kultura eta tradizio politiko desberdinak. Bueno, naturaltasun guztiarekin. Segurtasunaren inguruan eta polizia ereduaren inguruan eztabaidatu egin behar dela, azkenengo asteetan behin eta berriz irtetzen ari denen kontua da, izan diren Gasteizen falangearen kontzentrazio horren testu inguruan izan ziren liskar horien ondoren beste, polizia eredu hori nora aldatu bideratzeko modurik ikusten duzue? Edo ez duzue polizia eredu hori aldatzeko prestutasunik ikusten? Bueno, bideratu behar dela eztabaida hau argi dago. Eta eztabaida guztia bezala, eztabaida konplexua dela ere bai. Aurkitzen garela norabait egoera baten non guk proposamena egite ditugun eta horren aurrean jarrera itxiak aurkitzen ditugun ere bai, baina ez da kasu bakarra hau, beste kasu askotan ere horrela gabiltza, luze edo urna joan gabe Etxebitzaren kasuan adibidez, beraz. Nik uste dut garaia iristen ari dela non eztabaida asko, ez da konplexuak izan, mahaigaina jarri beharko diren, eta parez pare ireki beharko diren. Eta kasu honetan poliziarekin arazo badokagula, hain da nabarmena, eta gertakari oso konkretuak izan ditu azkenengo asteetan, hasi udan arkauten izandako dimisiotatik, uste duala momentu iritsiko dela, non eztabaida hau parez pare ireki beharko dugun. Eta uste dut osasuntsua litzatekeela, uste dut gainera erabat demokratikoa litzatekeela. Eta uste dut denok atera gaitezkela hemendik irabazten. Zer hobetu asko badago, eta referentziak non bilatu ere badaude, beraz uste dut tokatzen dela hori egitea. Aste honetan Arartekoak segurtasun sailari galdera egin dio, jatorria delitu gileen, atxilotuen jatorria jakinaraztearen inguruan zergatik hartu duen kriterio aldaketa hori, segurtasun sailetik, behin eta berriz adierazi dute, informazioaren gardentasunaren izenean hartutako erabakia dela. Zuek ikusten duzue Arartekoaren ofizio honen ondoren etor daitekela jarrera aldaketa bat? Ez dakit, jarrera aldaketa gertatu da iaztikona, hori da deigarria. Justu orain dela urtebete, bingen Zupiria sailburuak, hau da gobernuak, justu kontrako esaten zuen. Urtebete honetan zer da aldatu dena? Bueno, berak esan du, jarrera aldaketa honen oinarrian dagoena dela, berak kalean ikusi dituen aldaketak. Eta horrek eraman duela, bera ere, iritziz aldatzera. Nik ez dut Euskal Herriko kaleetan aldaketan nabarmenik sumatu azkenengo urtebetean. Eta bigarren arrazoi eman duena izan da, Voxek egindako presioaren ondorioz hartu dela erabaki hau. Ni parlamentuan nago, parlamentuan Voxeko parlamentari bakarra dago, Voxek honen inguruan presio egiten duela, bai, baina presio gehiago egiten dugu etxebitza politika alda dadin, eta horrek ez dauka ondorio berdinik. Uste dut hori ez dela argudio onargarria. Eta kezkagarria da inzuzen ere, ultra eskuinak baldintzatzea kasu hontan gobernuaren jarrera hain gai sensiblean. Uste dut, hausnartu behar duela, sailburuak berak, gobernuak, eta eztabaidak egin behar dira, hau da, segurtasunaren inguruan dago eztabaida bat, eta segurtasunaz hitz egin behar da. Migrazioa da sekulako erronka, eta behar dugu migrazio politika bat, eta gara herri zatitua, herri ukatua, baliabide oso gutxirekin halako erronka bati aurre egiteko, eta hor badaukagu sekulako erronka, esoik nolabait datozen migratzaile horiek nola integratu gure gizartean, baizik kulturaren eta hizkuntzaren ikuspegitik badaukagu sekulako erronka, nolabait migrazio lotua. Ze horrek eraman behar gaitu hizkuntza politika askoz handi nahiago batera. Hau, benetan erronka konplexua da, baina uste dut eztabaidak ondo ordenatu behar dela. Eta ezin duguna egin, inolaz ere da, ultra eskuinak markatzerik pausu alako eztabaida delikatu eta konplexuetan. Eusko Legebiltzarrean atzo eztabaidatu zen herri ekimen legegilea, gutxieneko soldata propioa ezartzearen inguruko herri ekimen legegilea, tramitera onartu ala ez, horren inguruko eztabaida, zuek babestu zenuten tramitera onartzea, sumarrekin batera, baina atzera bota zen azkenean, eta atzo esaten zenuen larria dela horri aterik ez irekitzea, eztabaida horri aterik ez irekitzea. Eztabaida ez irekitzearen argudioa da juridikoki ez dela bideragarria planteatzen dena. Zuek juridikoki bideragarri ikusten duzue? Zalantzari, eski,
gertatu izan da. Amiantoarekin, antzerako prozedura bat abiatu zen, amiantoen legearekin, lege aldaketa bat, nolabait, gauzatze din Espainiako Kongresuan. Hau, noski dela bidegarria. Ez que bidegarriaz balitz, parlamentuko mailak eluke onartuko herri ekimen legile hau. Beraz, niri kezkatzen nauena da, nola baliatzen diren argudio politiko batzuk ez dienak egia, ez dienak benetako argudioak, posizio politikoa justifikatzeko momentu jakin batean. Ze honek garamatzea eztabaida politikoaren degradaziora. Eta hori ez da onargarria. Eta nik uste dut, gainera, legintzaldi hasieran lehendakariak berak planteatu zuela paktu etiko bat. Ez? Hain zuzen ere, hemen kultura politiko bat blindatzeko eta Espainian hain ohikoak diren joerak hemendik erausteko. Eta uste dut, azkenengo asteetan tamalez gehiegi ari garela erortzen alako jokoetan. Ez? Eta Espainian hain nagusi diren joerak, geroz eta gehiago ari dela bertakotzen. Eta honek eskatu egiten hau. Hemen dago, proposamen bat sindikatuek egiten dutena blokeo baten aurrean. Ze urtea daramatzagu, lanbide gutxieneko soldata propio baten inguruan, bideak arakatzen eta blokeo baten aurkitu gara. Eta blokeoa da, Confebaskek ez duela negoziatu nahi. Ez duela eseri nahi akordio interprofesional bat negoziatzera sindikatuekin. Horren aurrean, sindikatu planteatu dute bide bat, eta bide hau oso posible da, eta langileen estatutuaren erreforma bat egitea. Nik uste dut, aukera bat galdu genuela atzoko egunean. Ikusita zer gertatu den bai auzi honetan, bai pentsioenean, eta iraganean izan diren beste batzuetan, herri ekimen legegilearen araudia iruditzen zaizu berrikusi beharrekoa dela? Araudiak baimentzen du. Gizarte zibil antolatua legegintzan parte hartzea, arazoa dago alderdi politikoen jarreran. Eta guk atzo salatu genuena da, hain zuzen ere, antidemokratikoa iruditzen zaigula, halako argudioa plazadatuz gainera, herri ekimen legile bat aintzat ez hartzea. Gero besteri da, prozeduran, norberak lege horren kontra egitea, baina habilitatu behar duzuna da legegintza prozedura bera. Horri uko egitea, ateak iztea horri, iruditzen zaigu jarrera antidemokratikoa dela. Eta ez gaudela aukera galtzeko, gero desafekzio politikoa hitz egiten da. Kasu honetan, gizarte zibilak nahi du legegintzan parte hartu, eta horretarako baliatzen du arautua dagoen bide bat, eta zer da, esaten zaiona, alderdi politikoen partetik, edo batzuen partetik, bi aldiz aste gutxitan, ezetz. Ganbara hori, botere legila ez dela benegintzako lekua. Hori oso kezkagarria den mezu bat da. Baina tramitazioa iztea ere araudiaren barruan egindakoa da. Noski baietz. Horregatik galdetzen dizu, nea hori berrikusi beharko litzateke? Bueno, izan daiteke, baina ez du behar. Gehiago da, reflexio bat egin behar duguna kultura politikoaren inguruan. Hau da, zein da argudioa ateak izteko horri? Eta zein da oztopoa, zein da arazoa ikuspegi politiko batetik, alderdi politikoek modu naturalean eztabaidatu dezaten gizarte zibileko eragileekin, ponentzia baten, batzorde baten eta plenoan lege baten inguruan. Horra dagoena da, kultura politikoarekin daukagun arazo bat, kultura demokratikoarekin daukagun arazo bat. Datorren astean Noel Danju, Ogasun Sailburuarekin daukazu hitzordua aurrekontuen inguruan negoziazioari ekiteko, ze proposamen eramango dizkiozue? Bakarra eramango diogu. Eta etxebizitzarekin dauka zerikusia. Eta proposamena da zuzen ere, behar dugula etxebizitza publikoen promozioan, inbertsio handi nahi bat. Eta hortarako zorpetzea baliatu behar dela. Badaukagu hortarako margina, 2.000 milioi euroko zorpetze margina adostu zuen gobernu honek Espainiako gobernuarekin kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoan, hortik 1.000 milioi dedikatu dira industriara, aliantza finanziarioaren bitartez, uste du hau dela momentua, gainontzeko 1.000 milioi euroak inbertitzeko azpiegitura estrategiko baten sorreran. Eta hori da, etxebizitza parke publiko ahalik eta zabalena datozen urteetan. Hau baita, nolabait, neurri egiturazkoa, gakoa, etxebizitzarekin daukagun arazoari irtenbide estruktural bat emateko. Eta uste du, inbertsio horrekin eta etxebizitza politika publiko integral batekin daukagun arazoari irtenbide bat eman dakiokela datozen 10 urtetan. Gaitasun hori daukagu, finantziarioa aktibatu dezagun, badauzkagu baliabide instituzionalak eta badaukagu baita behar dugun araubidea ere. Beraz, herri hontan, 3 herrialde hauetan, zati hontan, badauzkagu baldintzak etxebizitza larrialdiari aterabide estruktura bat emateko 10 urtetan. Zuek planteatzen duzuen zorpetze horrekin egin duzu estimazioaren bat zenbat etxe egin ahalko lirateken? Bai,
Bai, eta, 1.000 milioi euro horrekin, uste dugu, beste 2.000 milioi trakzionatu alko liatekela. 2.000 milioi euroitatik 1.000 publikoak, finantzarakunde publikoetatik, ICO edo Europako Banku Inbertsio Bankua, eta beste 1.000 milioi interes sozialeko erakunde pribatutatik. Zehazki, PSV-ak eta fundazio bankarioak. Hoiekin, 30.000 etxebitza inguru eraikiak horiateke. Gainontzeko beste 30.000 etxebitza dira, egungo ja eraikita dagoen parkean, parketik atera barko horiatekena. Ze hor, interbentzio bat egin behar da, etxebitza utxekin, etxebitza turistikoekin, redensifikazioa ere baliatu behar da, etxebitza komunitario eta dotazionalak ere eraikia daitezke, beraz, dagoena mobilizatuz eta merkaturatuz eta falta dena eraikiz, uste dugu, egongo den demanda berriari erantzuteko gaitasuna badaukagula. Zifraren bat badaukazu buruan? Edo estimazioetan? Zifra Etxe bizitza berri kopuruarena? 30.000. 30.000-arena. Zer harrera espero duzu? Bueno, ikusiko dugu. Bi galdera luzatuko dizkiogu Tainju sailburuari eta bere ekipoari. Lehena, ia borondate errealik badagoen EH Bildurekin aurrekontua negoziatzeko, eta eskatuko dioguna erantzun zintzo bat. Gero, eztabaida politikoan, ohitua gaude bakoitzak nolabait bere interesen araberako diskursoak egitera. Baina, hau negoziazio baldin bada, edo bilera formal bat baldin bada, zintzoak izan bar gara. Gure ikuspegitik, eta zantzu guztiak aztertuta, gobernunik ez dauka borondaterik EH Bildurekin aurrekontuak adosteko. Bestela gauzak beste batera egingo liateke. Nafarroa da horren ispilua. Nafarroan gaude momentu berdinean. Eta adostasuna gauzatu bitarte, egin dira elkarrezketa eta negoziazio saio luzeak. Hemen egon dira 3 kontaktu, zehazki bat formala, 2 formalak, bat lehendakariarekin, beste bat sailburarekin, eta beste bat informala. Hori ez da nabarmena denez, eta ez dut ulergarria denez, borondate bat adieraztea, baina ez daukate beharrik ere, beraz hau ez da drama bat. Beraz, hitz egin dezagun argi eta garbi zentzu horretan. Proposamen bakarra etxe bizitzaren inguruan daramazue, etxe bizitza saila berez PSEek daraman saila da, PSE-eri ere egingo dizue planteamentua? Baina gobernua bakarra da, hemen ohitua gaude PSE eta PNV eta bakoitzak iritzi desberdinak izatera gai funtseskotan. Eta, hori da daukaten arazo bat. Ze gobernua bakarra da. Eta gobernuak izan behar du posizio bat eta bakarra politika publikoen inguruan. Baina azken aldian ari gara esate baterako ikusten hainbat gai zehatzetan, zuek bat egin duzuela PSErekin, besteak beste Aranako zentroaren inguruko gai horretan, eta hor sortu dela edo irudikatu dela pitzadura bat Jaurlaritzako kideen artean. Etxe bizitza alorrean inbertsio areagotzea planteatuta iruditzen zaizue horrelako jarrera divergentzia bat sor daitekela hor? Gerta daiteke, baina bi esparru dira. Aurrekontu negoziaketa gobernuarekin egiten da. Eta gertatu diren, iritzi desberdintasun horiek parlamentuan eman dira. Dela Aranako zentroaren inguruan, edo hizkuntza politikan inguruan, adibidez, ez? Hizkuntza profilen sistema blindatzeko lege proposamenen inguruan. Parlamentuari dagokionez, uste dugu ona dela, eta arrazoizkoa dela, eta hori dela gainera ikuspegi demokratiko batetik interesanteena, erdigunean jartzea eztabaida parlamentarioa bera. Ze parlamentuan dago ordezkatuta Euskal Gizartearen zati honen, Euskal Herriaren zati honetako gizartearen borondate demokratikoa. Hor, eman behar dira eztabaidak eta alderdi politiko bakoitzak, eta horren arabera eman daitezke bateko eta bestelako akordioak, ez? Baina gobernuarekin ari garenean, aurrekontu bat negoziatzen, gobernua jartzen duen interlokutorea kasu honetan, Tainju sailburua da eta Ogasun saila da. Berak izan beharko du erantzuna gure proposamenaren inguruan. Guk uste dugu egiten dugun proposamenak nekez izan dezakela argudio sendorik kontra, ez finantzari horik, ze kasu honetan badaukagu gaitasun finantzari hori, zorpetzea baliatze kontara, eta ez politikorik, ze uste dugu arazo larri badaukagula etxebitzarekin, nabarmena dela, eta Europako herrialde aurreratuenetan egin diren politika aurreratuenak aztertzen badira, nabarmena da, interbentzio bat egon bar dela alokairuen kasuan adibidez, edo etxebitza hutsen kasuan, baina neurri estruktura dela etxebitza parke publiko alik eta sendoen arekitzea. Horretarako baldintza baldin badauzkagu, eta gaitasuna baldin badauzkagu, horri nola esango zaio ez. Baina, eskatuko dioguna da, erantzun bat argudiatua,
eta horren arabera ikusiko dugu zer egiten dugun. Aipatu duzu Eusko Legebiltzarrean euskara eskakizuna enplegu publikoan blindatzeko aurkeztu dituzuen bi ekimenen, bi erreforma proposamen horien ingurukoa, emanda urratsik hor zerbait adosteko ari zarete negoziatzen? Bueno, orain ponentzia osatuko da, guk guztio talde parlamentari guztio izendatu du, ponentzia horretan ze jendek hartuko duen parte, eta elkarrizketa gure artean badira, baina ez da aurrerapenik gertatu. Bueno, hemen nik uste dut eztabaida neurri handi baten juridikoa dela, baldin eta behintzat EAJ eta EH Bildu ados baldin bagaude, gure hizkuntza eskakizunen sistema blindatu egin behar dela. Hortik aurrera, eztabaida neurri handi baten bada, zerk ematen digun segurtasun juridiko handiena blindaje hori egin dadin. Nik uste dut, EAJ planteatu duen proposamenak, ez duela segurtasun juridikorik ematen. Ze finean egiten duena da, parlamentoa paretik entzen da, eta instituzio lokalei, bakoitzari usten dio, aukera egin dezan nahi duena, baina horrek ez du esan daiteke EAJaren proposamenak dioela autonomia gehiago ematea erakunde bakoitzari, bere errealitateren bera eskakizuna finkatzeko, zuen proposamenak dio kasu guztietan euskara eskakizuna egitea, eta gero salbuespenak izendatzea. Hori da, bai, baina oinarri juridiko argi bat ezartzea, hori da hemen auzitan dagoena, ze epaitegiek beraiek interpretatu dute gutxieneko indizea nola implementatu behar den, eta beraz, parlamentuak eta legintza parlamentuari dagokio ezarri behar du doktrina juridiko bat. Eta gure kasuan, doktrina juridiko hori da, hemen lanbide publiko batera sartzeko bi hizkuntzak akreditatu behar dira, ze bi hizkuntza ofizial dauzkagu, eta hizkuntzen artean berdintasuna eman behar da, eta hortik aurrera, ikus dezagun, nola egokitzen garen errealitate soziolinguistiko desberdinetara, baina sarreran hori blindatu egon behar da, ez? Eta hor, planteatzen dugu, ondoren, indize bat, nolabait, malgutasun hori gauzatu dadin. Horrek emango liguke segurtasun juridikoa. Eta hortik aurrera, dekretuen bidez, adostu beharko genuke, malgutasun hori zenbateko izan behar den kasu bakoitzen. Alderdi sozialista bere jarreratik mugitzen ikusten duzu? Alderdi sozialistak nik uste dut gure proposamena behintzat neurri baten balioesten duela. Hau da, onartzen du sendoa dela, eta segurtasun juridiko arazorik ez dagoela hor. Hortik aurrera, nik uste dut publikoki adierazten duen posizioan behintzat, alderdi sozialistak badaukala arazo bat. Hizkuntzen arteko berdintasun hori ez du momentuz behintzat onartzen, ez? Ikusiko dugu noraino iristen garen. Nik uste dut egon daitekeela adostasun posible bat hiruon artean, baldin eta printzipio batzuen inguruan ados baldin bagaude. Eta gure ustez hori da hizkuntza eskubideen bermea, hizkuntzen arteko berdintasuna, eta hortik aurrera, malgutasuna egokitzeko errealitate soziolinguistiko desberdinetara. Hilabete tardi falta da urtea amaitzeko, autogobernuaren inguruko eztabaidan aurrera urratsik eta akordiorik lor daiteken ala ez erabakitzeko mugarri bezala urtea amaiera hori jarrita dago, EAJak besteak beste esana dauka, ordurako jakin nahi dela gutxienez, badagoen aukerarik ala ez, zuk ikusten duzu aukerarik, ari dira aurrera urratsak ematen? Badira, aurrera urratsak badira, eta elkarrizketak badarraite, denbora gutxi falta urtea bukatzeko, ez dakit alako epemuga bat jartzeak on egiten digun, nik uste toreka bat behar dela, hau da, deno gara kostiente, aukera lehio hau prekarioa dela, eta hauteskunde aurrera pema gerta aitekela, beraz horrek eramaten gaitu intensidadez jokatzera eta jardutera, eta gu intensidade hori eskatu izan dugu hasieratik, eta uste du gainera denbora galdu izan dugula, zentzu hortan, baina, epe muga jartzea, abenduan 31, edo bestela, ez dago zer eginik, uste dut horrek ere ez daukara zentzurik, ez? Orduan jarraitu ezagun lanean, alik eta intensidade handienarekin. Korapilotsuen diren gaietan badago aurrera pausorik, alegia, nazio aitortzaren inguruan, bitarikotasun efektiboaren inguruan, erabakitzeko eskubidearen inguruan. Nik uste dut, gu baino lehenago beste batzuk ere esan izan dutela, aurrera pauso batzuk egon badaudela, ez? Hortik aurrera, ez dugu diskrezioa hautsiko. Uste dut, konstiente pagara denok zein den momentu politiko hau, eta kultura politiko desberdinak izanik ere, ze abertzaleok argi daukagu nazio aitortzaren inguruko gure iritzia edo erabakitzeko eskubidearen ingurukoa. PSren kasuan, PSek ulertu beharko luke, honek ere badaukala dimensio estatal bat. Hau da, hemen PP eta Vox baldin badatoz,
eta inkestek hori diote, lehenago ala beranduago, horrek baduka proiektu bat Espainiarentzat, eta proiektu hori da zentralista eta autoritarioa, eta da supremacista. Horri kontrajartakioken proiektu politiko bakarra Espainia, balizko Espainia demokratiko batentzat da proiektu beste plurinazional bat. Eta beraz, hemen egiten ari garen eztabaida hau, guretzat abertzaleontzat, dimentsio nazionala daukan eztabaida bat izanik ere. Nolabait, abertzalak ez diren eragilentzat, alderdi politikoentzat, badauka dimentsio estatal demokratiko bat. Eta hor, hausnarketa bat egin barko luke. Ez horiek PSOek, batez ere PSek. Hau da, nola planteatzen duen berak estatuaren etorkizuna. Ultraeskuinari kontrajardakioken proiektu horrek behar du ezkerreko edo, alderdi soberanisten eta abertzaleen babesa. Eta nahita ez izan behar da planteamentu edo proiektu plurinazional bat parean daukana baldin bada proiektu zentralista eta autoritario bat. Beraz, hortik uste dut PSek badaukala helduleko bat, badaukala aterrizaje bat eztabaida hontan, ez? Eta aukera bat. Uste dut aukera hori aprobetxatu beharko lukela. Peio Etxandiano, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaile eskerrik asko, gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Mi esker zuei. 9 jo